Hola, ¿cómo va? Yo me llamo Rocío Basterra, de Argentina. Bahía Blancan bizi naiz, interneten bidez ikasi nuen euskera. Estoy recopada por haber venido y yes, we hi! Hello, my name is Mateo Franzoya. I come from Elko, Nevada in the United States. Oraintxe iristen nintzen Euskal Herrira, haizetik haizetara ibiltzera. Yes, we hi! Cześć, nazywam się Sonia Kolaczek. Poloniakoa naiz, Olsztyn hirikoa. Ondo? Yes, we hi! Yes, we hi! Kaixo lagunak, kostako herrietako jaiak primerakoak dira, eta horregatik gaur mutrikura etorri gara, malen jaiak jarraitzen baitute. Presta bete laguno, parranda hon bat egiteko? Prest, baino prestago. Oso ongi, Sonia, eta zeu, Mateo? Noski artista! Noski artista, deno parrandara! Mutrikuarrak futbolari onak diren fama dute. Zergatik ote daukate fama hori, zue badakizue? Ez, ni idea. Ba, begira hemen. Beraien entrenatzeko modua hauxe da, zezentxo txiki bat plazan sartu eta beraien futbolean jogatzen dute. Bueno, badakizue gaur egun berezia daukagula, ezta? Bai, badakigu. Gaur zer ospatzen dugu? Mateoren urte bete. Mateo! Zorionak! Txitxarrito! Gogoratu gara, ez eizen zinera gogoratuko ala. Nik gauzatxo bat ekarri duz zuretzat, Mateo. Oparitxo bat daukat. Ze futbol ekipo gustatzen zaizu zuri? Athletic Bilbao. Oso ondo. Ireki. Aber, ea gustatzen zaizun. Guk ilusio guztiarekin egin dizugu. Aiba! Opa reala! Gustatzen zaizu, Mateo? Bai, polita, ondo, polita. Mira, eman buelta, Nahi ikusten dugu. Bai, Mateo, eta ona, zelako polita. Hemen daude firma pila bat, baina ez dira errealeko jokalarien firma baizik eta Jesui Jaiko tekniko eta langile guztien firma, beraz. Gu hiruron firma falta dira eta orantxe egingo ditugu. Beti nire gelan bakarrik egongo da, ez dute kanpoan hastiko, eske... Bada espada. Jantziko dugu hau eta ea sartzeri daukagun hor barruan. Zeratuko gara. Hogeita hiruarekin hementxe daukagu gure errealeko jokalaria Mateo! Si? Arramateko dute. Mira Mateo, ez denetik urrun. Mateo baloia ez dio begiratzen, Mateo hortxe Mateo! ¡Apa, Mateo! Mateo! Apa, Mateo, begira hortze ikusten dugu, arte eskuinka daukana, Mateo! Mateo, gola sartu, Mateo! Bukatu da 600arekin, hemen futbol partida eta hemen daukagu gure jokalari trebea, izarra handia eta kapitaina. Zer moduz, Mateo, ze esperientzia izan du dau? Futbol olazten ondo, gol bat sartu dut, baina zezenakin oso itxuzia izan da niretzat. Ezke, zena hausten denean eta lurra honekin beti hausten, orduan hori itxuzia da. Behin eta berriro esaten du, hau benetan itxuzia dela eta lotagarria. Animali honek ez zuen nahi atera, ies egin nahi duen eta inork ez dit esango hau sufrimendua ez dela. Zaudeten horrela jantzita? Ezke naiz hemengua. Badakigu bertakoa zehala, ze bezala ez zinen egongo horrela jantzita, ezta? Claro, gure kuadrillak traje espezialaraka, eskozesa bixar eta... Arropa hori da betikoa, ala urtero berdina da. Da betikoa, baina pentsatu dugu justo aurten aldatzia, datorren urteako aldatzia ja pixkat, ja, ez da muy listo, eta ez, ja, aldatzia, bai. Batzuk antzontzioa eramateo, beste batzuk ez. Ez dakit, bakoitzako batzu dauze gona eskozesakin, eta bakoitza, Normalien ez gaulakoak, gaur bakarrikan. Haupa, mutea! Lurra daukate! Hain itxuzia naiz, hain itxuzia! Kaixo! Zezena ematen dut, benetan zezena! Nola egingo dugu guk
oso ondo pasatzeko. Zuek, hemen inguruan ibili, askoean eta disfrutau. Hau jaian azken iguna izan da, parranda ondia da edo zelakoa? Bai, azkenengo egunean berga potentzia izaten da. Lagun artean ondo eraman, burruka ikezen eta ondo pasatu. Gau pasa eta gero itxasuan baino bat etxea loitea. Nik ez dut ekarri nire bainu jantzia. Barroparekin nola? Biosuna. Gaur da bere urte betetzea. Bai, zorionak. Zer egin behar dut hemen gaur, ondo pasatzeko? Atxurra hartu, disfrutau da albesun eskapoliz batekin jun. Nola moldatzen zarete krisiarekin parranda botatzeko? Porque parrandan ez da notatzen krisian gaudela. Astu etxenga krisiakin. Parrandia dagoenian zateu, aia kuidaos, dana gaztau, dana eta ondo pasau. Krisizado, baina jutezea eonoa, zentro komertzial batea ona bertan, eta ikusten dezu jendeak igual ertetzen doala, osea que... Gaur egun espezialara, krisisia astun behar da gaur, bitxar bertan egora. Bai, rekorte batzuk ondia, sokamuturra adibidez, eta hori, egun bakendu digute, baina hala ere disfrutau. Landia berdi. Zuen ikusiko zaituztegu sokamuturrean? Gaur, bueno, pizkatu ruti, baina bai. Bai, agia bai. Oso ondo bikote, ondo pasa, Gero arte. Mateo zita berezi batera bidali dugu, eta gu herri bazkarira gonbidatu gaituztenez, nola esan ez dut? Wow, begira, zer dira. Hor. Ez dakitu zer den hori? Ez, zer da? Txotx egiten ari dira, guazen erakutsiko dizuet. Txotx! Horrela egiten da txorrozio, baina lehenengo basoa jeitsi berago. Zo jarri, zo bilatu txorroa. Hola, jarri, Sonia. Eta orain edan behar da dena batera. Lehenengo txintx. Hau bai, hau hartu behar da eta trago zedateko edaria da, beraz. Txintxin, barrura. Venga, Zer jatina ediztara? Mantegau. Hau ez da izozkia? Bai, ondarrun mantegau. Ze ondo gauza berri bat ikusi dut. Zein da gerorako plana? Poteua, gero parranda. Harria guelta poteua eta gabia martxa. Parranda? Tabernan sartu eta bakoitzak aldoan aia. Gabaz doz Willis Drummond, Itziarren semeak eta Jospa. Saludos y cilindro, push. Ligatzen edo saiatzen zarete, ala muti. Hau bai, baina asko ez da jausten, Txixain da, oera! Zer moduz dago merkatua, mutilen merkatua? Gaizki. Ligatzeko garaian zeri ematen zer importantzia? Pixka katxondeua, eukitzea, ez izatea horre... Parau bat. Hori da, parau bat Pixka izatea, salsero izatea hori alegia. da. Euskal Herrian gustura egongo zarete, zergatik salsero piloa dago, ezta? Zuak bai, baina. Mai pilo daude, baina niri atentzia ditudan eska, hemen gauze izan da, artista bat, hemen txegon da, dantzatzen, txalo bero bat, oso arreglatuta eta jazkera polit bat egira altxatu. Ikusten dugu hemen. Aterako zaretea zirikatze pixkatzen ari, ala? Zu ertetzen bazen erekin bai. Zela ez. Beratani, biok aterako gara. Bai, gero ikusiko dugu. Neskak, desafio bat daukat. Pilotan ibiltzeko, aber nork irabaziko duen. Zezenetan bakarrik, pilotan. Desafio bat, nora animatzen da nirekin pelotan ibiltzea. Ez dakat ideia asko nik pelotan. Ni ez, txor. Gu bai. Guazen? Rocío! Aurrera! Irabazi! Asko ikusgarriagoa da Rocío mutilak baino, ezta? Nik uste dut mutruko mutilikan eskazena jarri duela horre, beak irabazteko, Ikuste dut Rocío oso ona dela eta arazorik gabe irabaziko duela mutilekin, ezta? Xabierrek mendira bilali nau. Orain olatzen nago. Arno ganadutegian. Gaurko zezenak arkitzera. Ea ondo egiten dudan. Yeeha! Opa, Andoni! Mateo naiz. Zezenak etorri naiz aurkitzea eta laguntza behar dut. Oazen. Soka motura bat egiteko, nahi duzu zezenak pixkat
gaiztoak, baiet? Bai, gaiztoak pixkat. Oraintxe urduri hartzen ari dira, Hemen etxon tranquilo eten di baina. Zelen arkitzen duzu bat ondo egoteko plazan eta gaiztoa bat? Bueno, aurrez jakitzen duzu gutxi gora bera, zein nolako dan, eta gero, haren gora beran. Nahi bezu apartako txu, launduko jesu apartatzen? Lurra daukat pixka bat hemen ondo, baina danak niri begira, eta normala, hori kanpoko jendeei begitxu iten dute. Hola, amerikanoi gaina, az. Orain hemen ikusiko zein zezenak dira onenak. Urtero erabiltzen duzu zezena honek haixetan, baiet? Ez, batzuk urte daten, beste daten, ez to mutriko nazken baten sokan ibili berda eta txikixak ez bintzat, handixak ere eta txikixak ere. Eta txikiak gaiztoak dira edo? De todo. Orduan, zer ematen du beldur gehiago? Adarra handiagoak edo zezena handiagoak? Depende zene behitzen duan. Gaurko soka soka zela, ez da? Soka muturra. Bai, hori, zein zezenak izango dira honenak? Zuk elekitxu, nahi vale. Orduan, dana zure esku. Orduan ez dut nahi zezena handi bat, ezke horrek pixkat... Bilurra ez, baina handiak dira... Errespeto ematen dizue? Bai. Adarrak nahi dut gaurko zezena... Adarrak ikutu nahi duzu? Ez, ikutu ez, baina... Hau keratu nahi dut, zezen bat, adarra handia daukana. Baina zein dira honenak, ezke... Jode, hori nik esan esko ez da garrazik, zuk elekitxo. Hemengo gorri txiki, adarra luzeak daukana. Bale, nik hau, bastarreko adarra handio. Eta hori zergetik? Bueno, zu harrapateko. Ikusiko. Gaur ondo jandute edo... Bueno, atzo ondo jan, gaur gutxi. Orduan jendeekin ohituratuta egoten dira batzuetan, inoiz? Ez, hola ez da. Ez? Beti urduri hartzen dira? Urduri, beti urduri. Eske, ni beti urduri hartzen naiz hain gana ere, bai, beti plazan ni adarrak ikusten dudanean, eskuten naiz, bai, ni... Keba, hori baino balenti izango zera. Orain zer egin behar du zuzenakin? Baina horrekin mitxu hona barrura sartu eta lotu. Vale, orain atea zauduk gut. Orain sartuta lotzeko. Nire lan amatxu dut gehor, hori atea zabaltzen, hori nahiko da niretzat. Zer egin behar dut orain? Sartu lagora eta alambre egin lotu. Zagatuko naiz? Torri zezena! Isilik. Hemen eta isilik zo, tranquilio bat. Horrela. Eta hemen lotu. Hemen atzitik, Ui, hola atzitik. Ja. Ameriketan soka muturra ipintzeko monte. Nik zure atzitik jungo naiz. Igualizatu gizuan, Ankorrik asko berda, Aldapain edo? Ba, aldapare, bai. Bai, Bera ondo jonduzea, angora. Nik hasiko naiz hori egiten. Keba, gaztizio ondota. Baina oso alferra ere. Zu bera hon eta golutxien soki heldut etorri. Hori egin dut. Ratiko eta esposo pizka gorrotu txibili, besti zela itxen den, zela eskibatzen dian ikusi, eta gero ikusten badezu zeu egin lekezula, ba, bueno. Aprobatu. Pase batzuk, rekorte batzuk, gero. Bai, ikusiko, eskerrik asko. Venga, agur. Zezenak prest eta herriragoaz. Guazen! Txarra naizen esku pilota zorionez Pablo eta Aimarrekin entrenatu detela bestela, mesedez, baina izugarri ondo pasatu dut, benetan. Cowboy! Zelan, ondo pasatu zu, ala? Bai, cowboy izan naiz eta ondo, soka muturrako zezenak aukeratu dut, ni? Aukeratu dituzu? Bai, eta furgoneta kaminon sartu eta... ni cowboy bat izan naiz. Gu herri Bazkarian egon gara, primeran pasatu dugu, sabela ederto bete dugu, eta orain soka muturra ikusiko dugu. Hau askoz handiago da lezaka baino, eta adarra luzeagoak. Uste duzu igoko direla honea? Agian jungo geha pixkat atzerago, jendea igual. Konatuta nago, Eta sokarekin ezakit hori laguntzen du edo? Edo oztopo egiten dio gizajoari. Igo.
edo Xabi? Zer sentitzen da plaza honen barruan egotean? Bilurra. Zezena datorrera nora igo Ora, baia, Eta hortikan balin badator? Digan balo, sálvese quien pueda. Sálvese quien pueda. Garagardoa eskutan duzula, hobeto egoten da, ez da ezer gabe baino. Ia, dudaik ere ez. Zehazete, aprobetxatzen hemen ere, momentu txikiena ere trago egiteko? Hombre, Ai, bala! Zer egiten dugu hemen? Zezenari itxaron? Gu baloiakin gabiz, Zezenik ez dugu ikusi du, Zu seguraskire gudenak elkartu da baina askoz ere korrika gehiago egin marko duzu, ezta? Pixka bai. Alegia plazaz plaza mugitzen zuaritzen zara? Bai. Hemen baian atzekaldetik antze hobeto egoten gara, ezta? Bai, ikusgarri hemen ikustea, bai. Afizioa daukazu hemen mutrikun zezenena? Bai, ami. Zuen laguna bai atrebitu dela hor sartzea, behar da modua. Bai, hori valiente. Zuek etzarete sekula sartzen plazara? Bai. Eta zeren itxe esperantza bete? Bai, pixkat auragoz da, hobeto bai atzian. Nola? Aura da. Moskortuta zaudetela, alegia. Amendik ikusi. Amendikan seguru zatea. Ni atzerritarra naiz Argentinakoa, ez zait bat ere gustatzen. Zuk ikusten zu gustatzen zaizula, ohituta zaudelako edo zergatik? Pila bat gustatzen. Asko. Mutrikun gainez, esen espado ez doize. Zuk zer uste duzu animaliak direla placer makina guretzako edo disfrutatu egiten dutela? Ez, ni neu kontra nago. Zergatik kontra gaude edo bazarete etorri egiten zarete? Baketxez nabzat, txikixatzik. Beti biltzen zara zezenen aurrean? Bai. Bai, baina entrenatzen? Ez. Ez, beldurrik? Bizka bai, Baina gustatzen. Betua. Opa, atletik! Zezenaren batek inoiz harrapatu altzaitu? Makina bat aldiz. Posible da mendikan ez da, zezena ez da? Zuek hemen seguru altzautea eta gu seguru algaude? Ez. Hora dago zezentxoa, hor dago! Ikusten dugu, iritsi gara erdiguneko plazara eta ea hemen mutrikuarrak nolako toreroak diren. Arte ez da, zer moz? Puta madre! Mutrikuarra zaitugu! Ia! Zezenekin beldurtzen da altzarazu. Ez. Zu beraz, torero autentikoa zarela esango genuke? Bai. Mutrikuar petoa? Bai. Hemen seguru altzarea ala erortzeko peligroa daukazu? Bueno, bai momentuan ez. Gero igual gabaz igual jauziko nahi baina. Lehen harraponiz baina, bai. Hornala. Harrapon gaitxela, aztela, harrapon gaitx. Bai? Ja. Torero altzara? Ez. Zu hemen demora pasa, hiru ederrean. Bai. Mutrikuarrak, zezena etorri aurretik korrika egiten aldute, ez aldira exageratu xamarrak. Horre portziak aso atzetik juten di. Kanpotarrati aurretik juten dizenak. Zu, zezenen aurrean korrika ibiltzen altzara. Makala nahi, makala. Zezena bukatzen direnean, zer da zuen intentzioa? Ai, aso, neska bat. Zer topatzen zuen zer eharia, jendea... Neskak. Mutrikuan zer moduzko neska daude? Ederrak, Ederra, politxak. Zena ikusten gustatzen zaizu? Ba, tamainan, hemen gaztiintzat hori, ez guretzat gaztiintzat hori. Gustatzen zaizu hau ikustea edo? Asko ez. Ba, umia atian. Ni bestela ez aita asko gustatzen zezenak. Ohitura tio asko. Lehengo gure aitxonak eta gurazuek eta barau lehen datorren bada. Orduan zezena ez da zure gustokoa? Ez, azpertu txena, nire ametsa ikusten duzu jarretxak itxo. Ondo ikusten duzu hau edo, zer? Bai, niretza berezia da, bai. Eta zerretik? Zergatik? Bai. Ba, zezena maite dutelako. Bai? Giroa ondo hemen, baina ikusteko hemen plazan ez zait gustatzen hain beste. Nik izugarri maite dute euskal kultura, baina egia esan ez naiz ohitzen honekin. Amerikanoak gara pizka flojitos. Ez naiz cowboy. Ez da ni ere. Noiztikan prestatu dituzu ez zenak ona ekartzeko? Bueno, prestatzen ditu normalien pare bat egun aurretik, pixkate gaur, Amerikano bat izan dut, eta... Gure lankidea, Mateo. Apartak eta berezin du, bai. Zer moduz elegitu ditu zezena berak? Bueno, nahiko ondo, Legiona dauka? Bai, bastante ona, bai. Bai, ondo gitxi bina, pixkat ibiltzen ba, ondo jarrikoa. Bai. Kaixo, arratsaldeon irukote, zer moduz hemengo mutrikuko zezena? Ondo! Zer egin behar duzu zezenetan ondoren? Barranda!
Zarete, 3 neska bakarrik? Amar! Amar neska! Ze aurkitzen duzu, ze bilatzen duzuen euskal mutiletan? Ez bezalako valientia! Bai! Entzun duzu ez, da? Hemen daukagu Euskal Herriko torerai balientena. Zu zara Euskal Herriko torerai balientena, Ez, lanera nikoa. Zer dago egiteko orain mutrikun? Gauza asko. Parranda ona? Bai, hori harra. Vale, gero arte eskerrik. Berak amorti batit, eskerrak. Mateozuk bai, dirudizula cowboy. Bai, baina aspertuta, orduan cowgirl bat izango zara. Cowgirl bat. Eroak, iritsi dira. Ondo? Primera, nortxe bili gara zezenen aurrean korrika eta orain ze dantza pixkat egin beharko dugu, Gu ere, baina altzaran gara. Eta zuek? Primeran gu hemen geratuko gara eta afal orduan beraz txornetan geratuko gara. Ados. Bueno, bai, ondo. Arte, gu hemen geratzen gara. Buenago. Jende esaten dute Euskaldunak dantzari txarrak garela. Eta hori zer uste hori buruz? Nere kasuan zero egila. Hori ez da gisa, Eta ez zelan ez? Oso ondo dantzan etxen dugu. Dantzari hon altzara. Txarra. Especialidad euskal dantzetaz gain, salsa, merengue, txatxatxa, tolakoak. Euskalduna dantzan primerakoa gara. Estatu Batuarrak baino 1000 aldiz hobeagoak. Ez da hipotanak ez opetxetan, Danak, ez batu trake samarrak agian. Ez opetxetan, atixenik urrak. Zeo gustatu zait, errealeko kamisetakin etortzea, Ni bez, nik atletikoa naiz. Alkatea dantzari ona azan behar da, baiet? Piskat, jenden aurrean dantza egin behar duzu, baiet? Bai ala, Alkatea bat. Zeurekin? Bai, el salto. Ni badakin Mateo zu dantza berezi eta poli bat daukazula. Gaietan dantza, ezakizu gaietan dantza? Gaietan dantza? Bai. Nola? Apilidade bizkat eukizkero, horizontalean ere dantza egin dezakezula ustenik. Ni legatzeko zelako dantza egin behar dut? Egin behar dut benetikan pixa atitan ligatzeko, Ligatzeko garaian neska baten aurbildu, gerritikan hartu eta meneo batzuk ematea eta bira batzuk ematea, horrek normalean erresago funtzionatzen du, ezta? Nik uste bai, Artistak dira benetan, Zer kanta da, zer dantza da hau? Xalala, Riki. Hola, beza? Gazta hemen bastante hutsa ikusten dugu. Bai, porque gaurko gazte jendiak ez dakilako dantzarik den. Gara gardoakin holan egiten duzu dantza hemen Euskal Herrian? Da bukatzen da nian gehiago. Ez ari agerateik, Da Euskaldunak, hau bezalaxe, gerria ez du xamarra gutxi mugitzen, hola. Garai bateko dantza egiteko modua eta oraingoa berdin alda. Ez. Plazan jendeak dantza egiten zuen gehiago eta. Bai, musika pizkatzen txun da, venga, jota zua. Gurak hau, aurrak grina baino hanguak ez. Noiz bait, banandu dizua guazian makillarekin. Ai! Neri beti. Mutrigun erromaixako hau txuria galdu da. Ze martxa duten eskauek. Eba! Erakutsiageko aldi guzti pixka dantzatzen. Zaila da! Bata zaila da! Ni dantza bezu eta beti berdina egiten dute, beti bueltaka. Uste dute lantzako dantza da. Ez queen high! Yes, we high! Yes, we high! Yes, we high! Asko egon gara hemen galdezka, ez dakigu Euskaldunak ondo dantzatzen duten, bai ala ez. Dantza egingo dugu, ondo edo txarto ez dakigu, baina behintzat mugitu pixka.
bukatu da soka muturra, eta ikusten duzue bustita, izterdia dena nahaztuta daukat. Sonia! Sonia! Gaixo! Gustora? Ikusi nahu zuzenekin? Ez. Horregatik gustora. Nire gauzak egin ditut. Ba, guazen Rozio eta Mateoren gana zergatik bota jarri behar dugu. Guazen! Xabi, maite zaitut! Apa musiku! Besti perurenan ze mire. Bai. Tragu! Xabi zara, hemen kamiseta honekin, a ber, donon dago zure uniformia? Etxin, aztu. Etxean aztu zait. Oso momentu polita eta egun polita da bikoteekin egoteko. Bai. Zergatik. Ambiente polita. Gauerako zein plana? Litruak egin, eta farra, eta ondo pasa. Litruak? Boska, ginebra. Zango zenuke munduko txarangarik onena dela? Ba, ez dakit onena badan, baina ondo joten dabe, ezta? Bazen mutriku aldera. Guanabi pasenia, egin dut afaria. Maria, gaurko plana zein da? Ba, nik kontzertu joten dut gero. Bai? Bai. Zein taldekoa zara? Itziarren semeak gara. Dantzatzen dute? Bai, pilo bat. Euskaldunak eta dantzatzen? Danak, bai. Zuriz ezena rabatu zaitu, eta mina hartu duzu. Futbolean ibili zarete, oso ondo. Isa bizitza guztia sokamuturian ibili gehazik ez. Bai. Nire alderdi ona ez dakit zein den, baina, bueno. Komando baserri, balientea, balientea. Kamara. Du hemenkoa, bai? Bai. Eta dantza hau ere hemenkoa? Ez, dute berto gutxagoanek, zeure herriku egul. Dantza hau egia esan ez da oso zaila. Ni oso txarra naiz dantzatzen, eta moldatzen ari naiz. Oso dantza bitxea, egia esan lehenko aldiz nire bizitzen ikusten dut onerako dantza bat. Ikusi dudan dantzarik onena. Primera pasatu gu, ezta? Bai, oso ondo. Eta Sonia? Sonia etzen enteratuko Willis Drummond taldea zegoela hemen, ezta? Igual bai. Ni sorpresa eman nahi nion, jode, guazen plazan azkarrea. Hor saltoka. Saltoka dago da? Bai, Sonia zagun. Ikusi dugu, eta hemen gaude Junti eta Rafarekin, zelan kontzeptuan? Ongi, oso bikain, bai. Gogoak genitu mutrikura etortzeko eta oso ongi pasatu da. Dugu harreman berezi bat mutrikurekin, torrigaren bakoitzan oso ondo pasatu dugu, beraz gu bostean jaren hemen izatea, eta azken finean uste dut nahiko polita zegoela giroa. Nik oso ondo pasatu du, eta... Bik hartu behar duten zeraia. Uda osoan lanean, zaudete? Grabatuko dugu urrengo diska abuztuan. Aitze ondo. Horrekin gaude erabat sartuak eta... Eta nolakoa izango da urrengo diskoa? Ez da horre pentsatua, ateratzen zaiguna egiten dugu eta azken finean hola egiten dugu kantak elkarrekin eta... Ustez izango da besteen sigirala ere, eta ala ere izango da zerbait berri horren barruan. Bueno, entzun beharko da. Zuen ametsasko lekua kontzertua emateko? Ikertatu zaigu gotzea festival handitan edo eta ondo zegoen, eta nik aliberaz hobeki bizitu dudan kontzertua izan da Alekiko gaztetxean, txakoak zeuden kanpoan eta behartuak ginen jotzea lurrean nola jendearekin parez pare, eta azken finean
Da daukadan irudi azkagena kontzertuetako hori da, ez handiena baizik eta hori, beraz, da giro bat, kontzertu bat ez da, leku bat edo da jendearekin sortzen duzun harremana, eta hori lortzen bada, edo zelekoa izan daiteke bikaina da. Bueno, eta Sonia non egon mote? Sonia, zer moduz abentzat, Ederra. Talde hau da benetan onena, hemengo talderik onena. Lehenengo segundutik energia osoa. Eguneko berreun ematen dute. Dira! Erotik da, dira! Ez daukat itzik. Oso talde ona da, musikaren aldetik oso eklektikoa. Zeitz esan duzu? Eta letraren... Zeitz esan duzu? Eta letraren aldetik entzuten da mutil horiek irakurrita eta entzun direla. Bueno, bazen garaia Sonia horren pozik ikustekoa. Zezenek gaizki pasatu du, baina ikusten dugu orain oso da pozik dagoela, ez da? Bai. Zuek zer diozue kontzertu honi buruz? Abeslaria oso ondo dago. Eta niretzat ni hitz egin nahi dut, orduan kontzerton ondoan ezin dut egon. Bueno, eta gu, galdetuko diegu Mutrikuko jendeari nola dagoen giroa? Zein da orain egin dezakegun gauzarik onena Mutrikun? Hotxe ertan kontzertua ikusi. Tarna atzuta gongo nintzen perreo pixkat, oze, agertze jaukeno. Guga irukote bat hau bai eskutauta ona. Ga bergadako irukote bat, hori. Ga irukote bat bergadakua eta zapateatzen dugu Euskal Herrixea goitxuena urtero. Deskontrol, da. Jakitzeko ezin da Euskal Herriko jairik onena eta Mutrikuk punto asko hauska aurten, Mutil kuadrilla honek bezala egiten du, herriz herri biltzena puntuazioa jarri. Eta hauta gero zer egingo duzu, Hauta gero gau pasa. Portura? Mis kamiseta mojada eta kompetizinua, haber antolatzen dugun, Ze ordutan amaitzen da zuen parranda? Euskizea potura ikutzen beti azten da zazpiak aldean, eta euskizakin gu gaizke eramaten ga, Ikusi zaitugu duela 12 ordu hemen eta berdin zaude, nola egiten duzu? Bai, oraintxe oso polita, itxura oso polita daukazu. Asko. Ez da izela indioten. Fiesta bat hartu duzu, bai? Ez. Bazkaldu eta taberna. Orduan energia asko daukazu. Bai. Mutrikuarrak nola aguantatzen duten hainbeste? Aurreko egunean deskantzau, gaur kuadriaguna danez, aprobetxau tope. Goizetik gabe arte, bai. Eta ordutan bukatzen da juerga. Normalian gozaltzea juten geha eta gero etxea. Periodiku hartu, ogixe hartu eta amaiera man. Jaixetan eta lanian ezin dala eran. Ikusi zaitxuet, egarri pixkat, eran pixkat, hau bezia, parranda, hola zileke. Eta mutilaguna? Mutilaguna etxian. Gaur ni herrikoa naiz, tokaten zait. Yes, we high! Bueno, lagunak, Mutrikuko jaia bukatu dira eta gure partez aste honi dagokiona ere bai. Udara aurrera doa eta jaiak edonon daude. Gu antxe izango gara telebistaren atzean eta jairik jai. Aio! Yes, we high!